hirugarren ataletik ia modu naturalean sortu zen laugarrena argia deitzen dena. Eta horretan hausnartzen dut zer den argia, zer dagoen argiaren atzean. Geure kultura nola hartzen dugun, ni poetikoak nola hartzen duen. Izatearen barrea da argia, gozamena eta poramena, arintasuna eta trascendentzia aldi berean, arnasa eta argiaren ametsa, opari konstante bat, haratago garamatzan edonontasuna, bizitzaren keinu konplizia, segitzen du. Poema luzeak dira hori. Bai. Pero bada beste guztat ere bai, poema horren bukaeran esaten da, argia ikustea eta bilakatzea ez da gaitasun kontu bat dirudienaren kontra. Jarrera kontu bat da, sentsibilitate hori garatzea. Argia, finean, erabaki bat da. Hau da, existenzialismoa edo jarrera aktibo eta protagonista bat hartzean norbere bizitzareko, baita argia moduko kontu mistiko-espirituala izan daitekenean ere, ezta? Aurrerako konturatu nintzen bitu hau ez nekien eta argia atalean dago, baina guztionetaz idazten, destilatzen, hori ere esan behar dut, idazten baino, gainera maitearekin ondartzen egoterakoan da, esaten zian, Peru, baina, guazen, juntzen hasi da eta guazen da, txan, da, destilatu egiten dituen poemak hitzez hitz eta guztiako gozamen puro eta gardena zen, ezta? Hitzez hitz ekartzen destilazio hori, eta orduan idatzi nuen testutxo hau, hasierako asmoa barne biltzen duen, ezta?